pixkat unkitu da izazak, ez? Ikeragarria eta kriston lana zait, ez? Ez dela barometro ona edo. Jendearen lehenbiziko erreakzioakin egitea balantzia bat. Eromena, programa hartzen dudanean, ikusi nahi ditu gauza pila bat. Zinema alemaniarrak eragina handia izan duelako nigan. Claro, hori nik uste dut ulertu behar dela bere lan osoaren barrenean. Pasada bat izan da, ez? Nahiko lan eukitzeite baskotan esplikatzen, eiten ez dugu hainbeste lanik egitzen, baina esplikazioak ematen bai. Elkarrezketataz ez dugu bat ere pentsatu. Ez dugu denboraik euki ez urduri jartzeko, ez pentsatzeko, ez... Merezi du, ez.